lora batzuk, venga, Bueno. lorak, ia lora batzuk botako zutez. Abotsa behar da bezla izateko, abotsa bakarrik ez. Zuk badakozu abotsa eta badakozu beste zio zer. Badakozu movimientue, Movimentutxue, bai, badakozu bueno. eskenatokian egoteko aurpegi hori Hori behar bai, dana. hori gehiago, nik uste dut hori... Karisma hori. Hori gehiago dala, ez, hori lotzabakotasun hori, ez da. Nik uste dut eszenatoki zen nobelak espadeu eurrera egin, jentik eurrera egin zute, nobela atzera joaten da, ez da. Baina aurkitu zeintu dan, irrifartxu. Jo, Zezorion txuekin gu eskixu entzuten be, bai, benga, tibori buruz horretan mobiltzelako, baina eskixu be. bai, hori zen gure lehenko singela, 25 urte, Zeure abots horregaz, azten zana. Bai. Oso modernu esan, Arex... Bai, motxorroak eta... Bai. Bai, eszenatoki zen, bai, ezberdin eginen, hori bai, egiz dela. Eta bai, eskitzu gaz, subvertiuk egin duen, albokie erabili egin duen abestizetan. Musturrek sartun de, mila bidarra geztu dut. Musturrek sartun dezabiltz leku danetan saltxeru zara eritzizek emoten. Onak dino. Busti behar gara egile eritzien maile moduen gure profesinua gaitxik bat ematek ezagutzen gaitzulako. Ez, bai, zuk, bueno. Bat ematek ezagutzen bagaitu, busti garelako da. Da, bat ematek aukeran geu hartzen bagaitu, seinale berabe, geure jantzeko dana. Orduan zeu zer esan da gauz. Busti, zer da, iritsi beteuki, Kataluniari buruz. Iritsi beteuki askatasunari buruz. Hori da bustikie, nik hori uste dut dala noberak dekon iritsi bet. Bustikie erik uste dut bustikie gauzela, ez?